Galderen foku nagusia Madrilen dago, argi eta garbi. Euskal Herritik esan zitekeen guztia uste dut, edo gehiena, jo dena esan da dago. Entzun nahi izan dunak entzun du, seguruenik. Baina gelditzen dira galdera asko argitzeko, seguruenik Madrilen bakarrik erantzun ditzaketenak, ez? Gu planteatu ditugu eta batzutan jaso ditugu erantzunak, beste batzutan ez. Bai, gelditze da galdera nagusi hori, ez? Non erabaki zen benetan egunkariaren aurkako operazio horrek forma hori izan behar zuela, ez? Itxi egin behar zela, preventiboki deitu zitzaion bere momentuan, baina nolabait helburua hori zela, ez? Badakigu gutxi gorabehera prozedura nola izan zen, ez? Ikusi ditugu txostenak, ikusi ditugu argumentazioak, baina beti dago sentsazioa hor nunbait erabaki potolo bat hartu zala atzean, ez? Eta norbaitek erabakizula hori estrategikoa zela momentu hortan. Zespalitz izango hori gelditzeko ate asko zeuden, ez? Ia da Madrilen jo ditugula ate asko, iritsi gara jende askorekin pertsonalki ere hitz egitera, ez Madrilen bakarrik, Euskal Herrian ere bai. Eta iristen zera momentu batera da, ate bat iste dizutela esate dizuten ez, nahi baldin bazu kontatuko dizut, baina ez dizut kamera baten aurrean kontatuko, ez? Eta alde hortatik bai gelditzen zera hankamotz, egia da ikusentzunezkoa badala formatu bat jende askorengana heltzeko, informazio asko oso denbora gutxian transmititzen du, baina aldi berean da oso mugatua, ze jende askori beldurra ematen dio kameran aurrean jartzeak, edo badaki hori hor gelditzen dela, ez? Aurrez aurre esango dizkizun gauza asko, gero ez ditu esango mikrofonoarekin edo kameraren aurrean. Nik uste jaso genitun kalagaza gehienak espero izatekoak ziala, esan nahi, egunkariaren inguruko narratiba historiaren pasarte oso ilun bat eta horren ardura hartzea, imaginatzen 2021 batean ez zaiola inorri interesatzen, ez? Orduan, posible baldin bada horri buruz ez hitz egitea, jendeak nahiago du ez hitz egin, eta hori da seguruenik Espainiako estatuak egin duen urte guzti hauetan eta jarraituko duen egiten. Besterik gabe deserosoa zaielako eta hori ateratzea ez delako euren interesekoa. Batez ere behartu gintuna formatu aldatzera izan zen pandemia, gero konfinamendu erabatekoa sartu zela, 3 hilabetetan ezin izan genuen ezerrin. Eta orduan, horrek bai behartu gintun irudi aldetik eta askoz gehiago erabiltzera espazio itxiak, elkarrizketa formatua, ez, askoz gehiago eta zein beste kanpo espazioa edo horrelako gauza narratiboago bat egin nahi genuna. Baina eduki aldetik esango nuke ez genula inbeste egokitu behar izan. Alegia, gertatu zanari buruz genukan ideia, Juanmarekin hitz egin da gero, nahiko ideia antzekoa izaten jarraitu genuen elkarrizketak bukatuta gero. Bidean konformatu zitzaizkigun uste batzuk, nahiz eta ez euki hori esateko frogarik nolabait. Eta aldi berean, isiluneak ere oso esanguratsuak dira. Zeinek ez du hitz egin nahi gai bati buruz, zerbaitengatik da, ez? Eta hortik ere asko ikasi daiteke. Gero bistan da, gertatutakoaren inguruko bertsio desberdinak daudela, nork bere tokitik kontatzen du eta batzutan kontakizun horiek talka egiten dute, baina iruditzen zitzaigun hori ere interesgarria zela, ez? Saiatu gara mundu guztiari aukera ematen bere ikuspuntua azaltzeko, batzuek hori aprobetxatu dute, beste batzuk uko egin diote aukera horri, baina guk behintzat ate guztiak jo ditugu, ez? Eta hortik aurrera eraiki dugu kontakizun bat, ez hainbeste bertsioen arteko garra bat, nik ez detelako sinisten ere kazetaritza mota horretan, esan nahi guk oso garbi daukagu egunkariarena injustizia handi bat izan zala, eta uste dugu ere beharrezkoa dela, momentu hartan injustuak izan ziren posizio batzuk eta adierazpenak uste dut argitu behar direla eta uste dut konfrontatu behar dela jendea bere ardurekin, ez? Gu nahiko pozik gaude emaitzarekin, ez? Behar bada ez da pandemiari gabe egingo genuken dokumentala, hori ere badakigu, eta prozesuan bertan hasieran frustrazioa handia eragintzigun horrek, ez? Pentsatzea, ez gara gai izango, ez gara iritsiko, denborak asko atzeratu zitzaizkigun. Baina guzti hori pasata gero, uste dut, ateratzen den kontakizuna, betetze dula bere funtzioa, ez? Betetze du
memoria transmititzearen funtzioa, eta bueno, balio berean bada gure omenaldi xumea ere, ez? Hori sufritu zuten guztiei, egunkariko komunitate guztiari eta bereziki atxilotuei. Gaina gertatu zitzaigun ere, grabatzen ari ginen bitartean, Juan Marin Osasunak ere okerrera egin zuen eta iazko uztailean zendu zen, ez? Eta gelditu zitzaizkigun berekin grabatzeko elkarrizketa dexente, ze berekin elkartuta gaunden, baina kamera aurrean oraindik ez. Eta, bueno, pena guzti horrekin, alare esan genuen, izan dadila nolabait dokumental hau ere beretzako gure omenalditxoa, ez?